Kaixo, kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude zuen bizitza sortzen ari zate, super sekretuak martxan jartzen, espero dut baietz. Egon al zea inoiz hola kontzentratuta gauza bat egiten, berdin zait marrazten, eskulan bat egiten, edozein gauza ahaztu egiten zeala zure amaz ere, zure gorputzaz eta denetaz ahaztutzen zeala, ba hori oso kualitate ona da. Jakin nahi duzu zergatik? Gelditu bideo hau ikusten, aurrera super txikiak eta super familia. Ez ahaztu trilogia eder honetan dituzula zure bizitza sortzeko sekretu guztiak. Ez itxoin eta hartu. Momentu horretan, hortxe konzentratuta gaudela eta oso gustora gauza bat egiten, ahaztu egiten gea gure gorputzaz, denboraz, inguruneaz, eta badakizute hori da sormen momentua. Sormenaren ateak irekitzen dira. Eta hor, iristen bagara horrelako egoera batera, posible da gustoko ez duguna ikustea eta nahi duguna sortzea. Hor lasai asko behatu dezakezu gustoko ez dezuna, molestatzen dizuna, eta pentsatu dezakezu ze ideiak dituzun eskolari buruz, laguntxoei buruz, gurasoei buruz. Hor aukera berriak imagina ditzakezu. Demagun oso lotxatia zela eta asko kostatzen zaizula eskolan, gelan, eskua altxatzea eta zerbait elkarbanatzea. Irudikatu dezakezu sentimendu osoarekin nola altxatzen duzun eskua, ederki adierazten duzun ideia eta denak arretaz eta atseginez entzuten zaituztela eta irakasleak oso harro begiratzen dizula. Zaila egiten bazaizu hori irudikatzea, erresa duzu ereduak begiratzea. Zure klasean seguro lotsagaberen bat, komilla artean, egongo dala edozein momentutan edozer gauza esaten dula. Ez duzu hori imitatu behar, baina izan daiteke, fijatu zaite nola egiten duen adibidez Ander lotsagabeak, zure gelan dagoenak. Eta eredu hartu dezakezu nola adierazten den bera. Beraz, zuk nahi duzun hori jada egiten dakiten ereduetan fijatu zaite eta irudikatu ezazu zu zeu horrela zarela edo hori nahi duzun hura egiten duzula xehetasun guztiekin, emozioarekin eta sentimendu guztiarekin. Nola sentitzen zean hori egiten ari zean bitartean eta ondoren. Barruko pentsamenduen mundua kanpoko errealitatea bezain egiazkoa bihurtzen da. Horrela sentitzen duzulako gogoratu gure garunak ez duela bereizten fantasia eta errealitatearen artean. Esperientzia bat bezala almazenatuko du buruak eta egia balitz bezala hain erreala sentitzen duzu, zure garun subkontzienteraino iristen dela eta programa berri bezala ezar dezakezula zarra kendu ostean. Harro sentitu zaite zer sortu duzun. Behin eta berriz egunero hori bera bizituta berehala kanpoko errealitatean egiteko gai izango zea eta eskertuta sentitu. Zure lotsa desagertuko da eta gai izango zea kanpoan egiteko. Libre eta boteretsu sentituko zea, ez zaidazu sinistu, konprobatu ezazu. Eta hemen bueltan itxarongo zaitut zure komentarioekin. Aurrera super familia eta super txikiak. Eta keman.